Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about. Apa, kaixo, gaurkoan oso gauza polit batez hitzeitera gatoz. Ikutu ezin dena, baina barru-laino sartzen dena, eta gainera Euskal Herriak seguruna esportatzeko duen lehen gairi kandienan, naizta esan beharra dagoen klima aldaketa garrizkupean jarri digun altxor hori. Zer izateke gure herria, gure izaera, batez ere gure izaera, eta gure euskalduntasuna hotzi gabe. Bai. Eta hotza, eta neguan gaudenez, eta hotza inberezkoa dugunez, zehazki mintzatuko gara euskaldunok oso pozik biziko ginateken aroaz. Izotzaroaz. Hoixi ba? Bai, hori da. Zero be? Izotzaroaz, baino zehazki azken izotzaroaz, edo Bai. horrela deitzen dugun aroaz, azken glaziazioaz hitz egingo dugu, duela 110.000 urte hasi zen, azken izotzaroa, eta duela 10.000 bat urte edo, hasi zen izotzatzera egiten, eta hor amaitutzat jo daiteke, edo ez, teknikoki izotzaro hori ez da bukatu, laburregia da, izotzarotzat jotzeko, eta esan liteke, orain aro interglazial batean gaudela, ez? Hoxe pentsatu dut nik gaur esnatu nahi zenean. Bai, ez da? Bai. Eta berriro izotz plakak hartuko du Euskal Herria. Bai. Esan bezala, orain aro interglazial batean gaude, eta mendeka milaka urte batzutara berriro hotza, ez? Temperaturak asko jetxiko lirateke, baldin eta ez badugu planeta gehiago epeltzen edo berotzen, ez? Eta horregatik, kronologia mugatze aldera, referentzia bezala, obra zientifiko zehatz hau erabiliko dugu. Ez duzu ezagutu, bai? Kanta ez, baina apituetanak ikusitu dela. Danak ikusitu zu, Hainbeste dagoenez, ez? Bai, 5 daude, eta 6. uste, 2026-ako aurrik ustea daukatela. Bai. 5 film eta film labur batzuk ere tartean dituzte, bai. Ez dugu esan, baina Ice Age filmaz ari gara, edo film sortaz, euskaraz izotzaroa. Bai. Eta egia da, esan dugula referentzia, ez? Zientifikotzat. Bai, nahiko ondo, ez? Bai, uste baino errealistagoa da. Bai. Eskurraren bila doan bitxoa. Hori bereziki ez, baina bai, neko zorrotza dira historikoki, eta bueno, filmen deskribapen ofizialen arabera duela 20.000 urte daude kokatuta. Abentara gutxi. Bai. Hori da, azken izotzaro, ez, aipatu dugun azken izotzaroko garairik oraingoz bintzat hotzenean, eta orduan hortxe kokatuko gara, gu ere, podcast honetan, eta hain zuzen kronologian ez da bereziki fidela. Ze ofizialki jartzen du dela 20.000 urte dagoela kokatua, egia da, hainbeste film egin ondoren, denboran aurrera eta atzera egiten du sagak, pixka lizentzia hori hartzen du, ez, adibidez, 2. filman. Zezen nahi duzu, fikzioa dela? Bai, baino oso nahiko egokia historikoki, ez? Eta hori, narratibari komeniala, batzutan aurrera egiten du denboran, ez? Adibidez, 2. filman izotza urtu egiten da. Izotza atzera egiten ari da. Hori da, ez? Pixka bat argumentuaren oinarria edo. Eta protagonista berdina dira. Bai. Eta hori ja, 10.000 urte, duela 10.000 o 10.000 urte gertatu zen gutxi gora bera. Eta protagonista gazte agertzen da igual. Hori da, bai. Bueno. Bai. Esan duzuna, animali espeziak egokia dira, garai hortan
filme hauetako protagonistak, espezie horiek bizi ziren, bai. Protagonista dira mamut bat, esmilodon bat, edo sable ordun tigre bat, eta lurreko nagi erraldoia. Eta gai hortan... eta eskurrana, zaztu honena dela. Hori da. Bai, gainera bihurtu da pixka sagaren ikono bezala, ez? Bai. Agertzen diren beste espezie gehienak ere realistak dira, esango genezake, baina urtsintxa hori, eskurra... Urtsintxa da. Eskrat izenekoa. Izena du, Bai. Filmetan agertzen den paraje izoztu horietan, beti izotz tartean dabil eskurbila, ez duke luze iraungo, eta gainera, hori, izotz geruztetan etzen animaliari bizi. Hau da, landare gutxi, baina landareak zeuden tokian bizi ziren animaliak. Eta gainera, eskrat urtsintxa horrek, fikzioan, sable hortzak dauzka. Tigreak bezala. Eta alako animaliarik ez da aurkitu oraingoz. Beraz, ez dakigu igual aurreratu eginda eta... Ja, euskalo. Baina eskratek badauka ezaugarri oso realista bat da, ez duela hitz egiten. Hori da. Eta besteek bai, eta imaginatzen du jakingo dutela entzuleek, baina animaliek ez dute euskeraz hitz egiten, ze euskera duta dago. Eta bueno, maitasune romantikoan ere sinisten du. Bai. Ez? Momentu baten ere ez du ligatzen. Edo saiatzen da. Ez dakit zenik bakarrik ustet bi lehengoak ikusitu dela. Ez dakit, ez gogoratzen. Ikusi. Zera adituagoa filmetan. Eta, bueno, baina badaude bi elementu, itxuraz oso fidelak ez direnak, errealistak ez dirudidenak, baina badirenak. Horietako badira paisaiak, hori. Filme hauetan ikusten dira 100 metrotako izotz horma erraldoiak, eta arroilak, eta pentsaliteke, hori, pelikulak ikusgarriak egiteko erabiltzen den baliabide badela, baina duela 20.000 urte esan dugun garai hotz horretan izotz gerutzak 4 kilometrolainoko ludiera zeukaten. Eta orduan olako paisaiak, olako hormak eta arroilak ohikoak lirateke garai hortan. Eta baita ere izotzik gabeko lurzati lehor batzuk agertzen dira oso arreak, oso lehorrak, basamortua dutenak, eta hori ere ondo irudikatuta omen dago, geologoen ustez, azkenen izotzak biltzen du ezetasun guztia, Hori paisaiei dagokienez. Eta gero, gizakiak ere agertzen dira sagonetan, eta errealista ez dirudien beste elementuetako bada gizakiek daramatzaten jantziak oso elaboratuak dira, maukak dituzte, galtzak, eta hori ere errealista da. Bai, askotan irudikatzen dira garai hortako gizakiak, animalia larruak edo zein modutan, gorpuz gainean hola lotuta edo jarrita, eta duela 20.000 urteko gizakiek arropak josten zituzten, ja. Eta hori gainera, beroari usteko asko zegokiagoa da, zirrikiturik gabe, eta zentzu gehi badu. Berez, badakigu ordurako jostorratzak erabiltzen zituztela, Ego Afrikan aurkitutako horraz batek 71.000 urte dauzka. Baina egia da, funtzioa oraindik ez dutela egiaztatu. Beraz, egiaztatutako, baieztatutako jostorratzik zaharrena da Eslovenian aurkitutako bat eta 51.000 urte dauzka. Beraz, 20.000 urte izan zituzten, hori, joskintza garatzeko eta... Balentziaga txikia egiteko. Hori da, bai. Eta egia da, orduan oraindikan metalaroan, urruti zegoen, eta metalezko jostorratze zehatzagoak eta hobeak ez zituzten, baina egurrezko edo zurrezko edo arrizko horratzak erabiltzen dituzten, ja. Bueno, oso ondo, Bai. Eta hain ondo jantzita ikusten diren gizaki horiek, film horietan agertzen direnak, homo sapiensak dira. Hau da, gizaki modernoak, hau da, gure espeziea. Bi sapiens. Bai, hori da. Bi aldiz sapiensa. Oso jakintxua. Oso. Bai, eta horiek dira, espezie hori da edo azpiespezie hori da izotzaroa gainditzea lortu zuena. Izotzondoko eguzki neguaren farre, olerkariak noiz baitiri goratzarre, itxaroz biztu garailarre, uda berri lamiek larre on batzarre, uda
berri lamiek larreun batzarre. Betik natorri barrak Zer diozu, alako temazo bat eta gero? Ba hori, izotzondoko eguzkia bakarrik homo sapiensak ikusi ahal izan zuela. Xabier Letere sapiens bikoitza zen? Nik uste de baietz. Bai, bere parte neandertala izango zuen, ikusiko dugun bezala, baina bai. Baina, ordurako desagertuta zeudenak ziren neandertalak. Zea, kontu hontan, ñabardura batzuk egin behar dira, ze batetik neandertalak sekula ez ziren nagusitu. Ez zuten lortu populazioa handitzea. Gehienez, 6.000-7.000 neandertal egon ziren batera Europan. Ale? Bai, hori da. Bai. Hori baino gehiago, imaginatu ez dakit. 7.000? Hemen lasarten zenbat persona bizi dira. Doblea, bikoitza? Bai. Hirukoitza? Ba, hori. Eta bestetik... Fain gutxi zen da zezaguna diren, Bai. Lortute, Bai. Baino, esan behar da gainera, ez daudela guztiz desagertua. Ze hibridazioa gertatu zen, orain badakigu, ez? Ugaldu zirela, homo sapiensak, kromagnonak ligatu zutela. Bai. Eta... Migratzaiekin? Bai. Afrikarrekin gainera. Bobitu. Bai. Ze homo sapiensa, Afrikatik zetorren. Eta orduan, hibridazio horren ondorioz, neandertalen parte genetiko bat badaukagu. Batez beste, guk ia denok. Zutabiak? Bai. Eta puntok ere bai. Bai, ez dakit, Batez beste, 4, batzu gehiago, beste batzu gutxiago. Eta hori Eurasia osoan, Amerikan, Ozeanian, Afrika iparraldean, baina salbuespena dira Saharaz azpiko afrikarrak, eta... Sapiens. Horiek sapiensak dira, ze portzentaje hori da 0 edo 0,3 artean dago. Beraz, utxaren urrengoa. Batzuri zeiedatu asko gustatuko, baina hori, Saharaz azpiko Afrikan, Afrika beltzean daude izaki modernoenak, ez? Homo sapiensak. Ja. Neandertalen eragin gutxien edo daukatenak. Gu neandertalagoa gera haiek baino. Edo guk esan dezakegu bian gutxengo zapaldu baten parte garela, ez? 7.000 horietako zerbait geratzen segula. Bai. Aian tontona ziren, baina, bueno. Ikusiko dugu. Berez baina neandertalez dakigun asko aldatu da, ez? 20. mende hasieran Alemaniako neanderbailaran lehen arrastoak, ez? Aurkitu ondoren, pentsatzen zen, hominido oso atzeratua ziala, basatiak zirela, eta pertzepzio hori asko aldatu da. Azken aldian, aurkikuntza asko egin dira, askoz gehiago dakigu orain, eta ikusi dugu oso antzekoa gerala. Ze hor badago, adibidez, euskarazko Wikipedian begiratzen baldin baduzu, homo neandertalensis esaten zaio, eta espezietzat jotzen da. Baina gero eta ditu gehiagok, hainaintzekoa gerala ikusita, homo sapiens neandertalensis esaten diote. Beraz, ez ditzateke espezie bat, baizik eta azpi espezie bat, eta gu espezie berekoak ginateke. Baina, esan bezala, oso antzekoa gara, garunaren tamainan, hizkuntzan, hitz egiteko gai ziren haiek ere, artea lantzen zuten, grabatuak egiten zituzten, musika ere bai, txirula bat topatu da, espiritualtasunare landu zuten, errituala zeuzkaten, lagunak ehortzen zituzten. Laguna zituzten? Bai, eta ehortzi egiten zituzten hiltzen zirenean. Hil baino lehen ez dakigunez bintzatez. Ez ziren Israel, oendik. Ez. Baina kontua da, neandertalei buruz gerozta gehiago jakin, gerozta galdera gehiago sortzen direla. Billy. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know? Why aren't you scared of me? Why do you care for me? When we all fall asleep, where do we go? Come here. Say it, spit it out. What is it exactly? Your pain is the amount cleaning you out. Am I satisfactory? Today I'm thinking about the things that are deadly. The way I'm drinking you down, like I wanna drown, like I wanna end me. Step on the glass, staple your tongue. Bury a friend, try to wake up. Cannibal class, killing the sun. Bury a friend, I wanna end me.
Beste sapiens bat. Bai. Ez, honek... Neandertalen zera bai? Nik uste baietz. Bai. Oso txuria da zalez, eta... Bai, eta ganola gabe, hola, abesten duna, ez? Bueno. Piskatola. Guapo, baina... Vale. Vale. Ez sartu Billie Eilishekin, bestela... Ni eta batez ere punto izango dezu parean. Bueno, kontua da, galdera asko sortzen direla, ez? Neandertalen inguruan, eta galdera nagusia da, zergatik desagertu ziren. Ez? Klima aldaketa aipatzen da, arrazio nagusi bezala, gaixotasunak, baina segurazki hainbat faktoreren kombinazioa izango da, ez? Hipotesi asko bota izan dira, baina erantzun garbirik oraindik ez dago. Eta adibidez, Neandertalen gorpuzkerari begiratuta, lehenengo gauza esan behar dena da, kontuatu behar dela, Neandertalak espezie bezala edo azpi espezie bezala, Europan bertan duela jatorria. Homo sapiensak ez bezala. Duela 220.000 urte inguru sortu omen zen, baina egia esan gora bere asko daude sortze data horrekin, eta desagertu duela 40.000 urte inguru. Eta, esan bezala, homo sapiensa Afrikatik zetorrela. Beraz... Bueno, desagertu. Bai. Bai. Bai, gure baitan badaukagun Neandertal txiki bat. Baina... Gure baitan datzan, dalentzia. Bai. Baina, bueno, beraz, Europan jatorria izan da, iparraldean jatorria izan da, hotza jasateko hobeto diseinatuta zeuden Neandertalak. Txikiagoak ziren, trinkoagoak, sendoagoak, ez? Eta orduan gorputzadar laburregoak ere zituzten, eta horrek esan nahi du azalera gutxiago zeukatela beroa galtzeko, ze beroa azaletik galtzen da, ez? Osa, komprimituta geunden. Bai, hori da. Minions. Hori da. Eta gainera esaten dute ere, baina horrek eztabaida sortzen du, sudurraren egitura bereziak ere aire hotza arnasten laguntzen omen ziela, ez? Euskaldunak ziren, orduan. Osa, kriston piperra zakatala. Ez, euskaldunak sudurra luzea, ez, handia eta luzea. Eta hauek nahiko planoa zeukaten. Hotza batik, Ez dakit, ze horrek eztabaida sortzen du. Ja. Batzuk esaten dute, baiet, ze hori, ez, egokitzapen bazela, eta beste batzuk esaten dute, ez. Ez tapaida, zutxua. Zertarako bidali, bai. Kontua da, badakigula, aldi hotzenetan Europa hegoaldera joaten zirela, eremu epelagoetara migratzen zutela Neandertalek. Olen bezala. Zer, joaten dila Euskadi zera edo... Hori da, bai, Benidorrea. Bai. Txuri guztiak. Orduan, hotza hobeto jasateko gai ziren, teorian, eta indartsuagoak ziren, baina gorputz edo motor hori, ez, potenteago zen motor hori mantentzeko erregai gehiago behar zuten. Hau da, beroari eusteko energia asko xautze zuten. Orduan, oso efizientea ez du maten, nola, ez? Ez. Eta erregaia lortzeko bide nagusia zertzen, zeintzen, eiza, ez? Ja, zigara. Bai. Beste animalia batzuk akatzen eta guretzako baliatzen. Hori da. Berez, indartsuagoa zirenez, indar gehiago zuten armak jaurtitzeko, lantzak adibidez, ez? Baina, sapiensak zer egin zuen, teknika eta antolakuntza hobea. Eta horrela, lortze zuena zen, ekarpen kaloriko handiagoa. Nola? Ugaztun handiak izatzen, mamutak batez ere, ez? Esan dugun bezala, Neandertalek eremu pelagoetara migratzeko jera zuten, eta han ugaztun txikiagoak bizi ziren soilik, ez? Eremu hotzenetan bizi ziren mamutak, hartzak, eta azkenean surtidoreak, ez? Erregai surtidore nagusiak. Gainera, horri buruzko, mamutaren izari buruzko teoria berri bat atera da, oindela gutxi, aste batzuk, Berkeleyko unibertsitateko aditu batzuek atera dute teoria hori, eta esaten dute gizakiak ez zituztela lantzak jaurtitzen, mamutak eta beste ugaztun handi batzuk izatzeko, horretan gainean Neandertalak hobeak ziren, indartsuagoak ziren, eta PLOS ONE aldizkarian erreteratu dute ikerlana, eta ikerlan horrek dio lantzak pika moduan erabiltzen zituztela. Orduan, makil luzeak, ez, oinarriak lurrean tinkotzen zituzten, eta gero mamuta erakartzen zutenean, mamutak eraso egin bertzienean, tos. Bai, punta igo, jaso, eta orduan azkenean egite zuten zen mamutaren beraren indarra baliatu. Claro, eske mamutek ez dakite frenatzen. Hori da, haien barruan sartzeko. Ja. Bestela imaginatu, mamut bati lantza bat botata zer egingo diozu.
Bai, bueno, hala ikusita. Bai. Bueno, egia esan, lantza bat eman eta lurrean jarrita la eskuan botatzeko, nire burua imaginatzen dut hor, eta Bai. teknika ez ditzateke arazo izango, beste zerbait, Nahiago gozea beste dieta batea pasa, Eiztari biltzaile komunitatetan zu biltzaile izango ditu. Bai, edo ikustai, Osa, nik irakurriko nieke. Artista. Bai. Esku batarren fabriketan bezala, ez? Hola bat ole irakurtzen duena. Bai. Beste kobeto pasatu desaten lanen bitartean. Bai, irakurri, oendikan idazketa ez zen asmatu, Claro. Edo grabatu gako podcast bat egingo genieke. Hori da. Haiek mamutaekin ostiatu Bai, bitartean. esan dugu grabatuak egiten zituztela, baino ez ziar podcastak, Bai. Beste elementu bat ere, aipatzen da, hori ez, desagertzeko, haiek desagertu eta guk bizirauteko arrazoi bezala, Steven Churchill paleoantropologoaren ustez, hori da, beste elementu bat zegoen giltzarri izan zen horretarako. Gaza eta herria besterik ez da behar Big Bang honetarako. Total, munduak ez du soluziorik, kaka besterik ez ingurutan, bakarrik ezin dut arnazazu, atera iezadazu erruan dudan indarra, elkarrekin lortuko dugu, eman diazaio gozo. Mundu puta hori. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, eta zen, aurpegia zuen estalia, baina... Elementu hori sua da, eta sua bi espezieek erabiltzen zuten, ez? Neandertalek ere sua erabiltzen zuten. Baina, sapiensak hobeto kontrolatzeko teknikak eta egiturak asmatu zituen, nagusiki airea kanalizatzen zuten beko suak zeuzkaten, sapiensak. Horri esker, sua nolabait ere biltzeko, gordetzeko gaitasuna zeukaten, eta gainera beko suei esker beroari luzaroan eusteko gai ziren, gainera erregai gutxiago erabilita. Berriro ere, efizientzia handiago zeukaten sapiensek neandertale baino. Garaiotzenetan horrek ahalbidetu ziren zeuden lekuan luzaroan geratzea, ez? Inguru hartako egoerari aurre egitea. Eta neandertaleko hegoaldera migratzen zuten bitartean, homo sapiensek egoera esan ezagun egonkorragoa zeukaten. Eta geroz eta egonkorragoa izan, oraindik ere ibiltariak izan arren, oraindik sedentario bihurtu baino egonkortasun horrek gaitasun handiagoa ematen dizu, adibidez ugalketarako. Hori izan barun. Imaginatzen nintzen egoera. Besteak emigratu bitartean, besteak oso etxean, zuari begira, zein gozu telebistari gabe. Eta gainera esan dugu, eremu hotzetan, eiza, beraz, elikadura hobea zela. Eta egonkortasunak, gaixotasunen prebentzionera laguntzen du, eta elikadura hobeak zer esanik ez. Beraz, azkenean, faktore askoren kombinazioa izan zitekeen arrazoia, desagertzeko arrazoia. Baina dene daukaten nolabaiteko lotura hotzarekin, ez? Eta gertatu zan azkenean, teorian hotza jasateko okerren prestatuta zegoen espeziak, azpiespeziak, atera zela bizirik, hortik. Nola, ahuldadeak azkenean asmamena piztera behartzen zaituelako, eta azkenean egin zuena zen, baliabide gutxiago erabilita gehiago lortzea, ez? Eta... Araia, sorbalda gainean dakagun gaztaburu hau, erabili behar dela, abian da ondorioa, Baina, irutzez eta azken aldian ari gerala gehiago gure neandertal parte hori erabiltzen, ez? Energia xautzea eta, ez? Batzui begira, Batzui begira neandertalekin horretzen ez gehiagotan. Baina, zu ere... Agian irten bidea, Sahara Zazpiko Afrikako homo sapiens garbi horietan egon daiteke. Gu jutea edo... Ez gu desagertzea. Bale. Bueno, gero arte. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.